eskerrik asko Euskaltzaindiko literaturako batzordeko kideei eta bereziki Aureliari gaur ona gonbidatzeagatik. Nire hitzaldia orduan Etxeberri Sarakoari buruz izango da. Gaur lehenengoz ipintzen dut jendaurrean bere bigarren abizena, Iriart, duela gutxi, jakin baitugu amaren abizena ere, eta horrek badu bere importantzia, orain arte zalantza genuen zehazki Sarakoa den, zenbat Sarakoa den, dokumentu batzuetan Joan Etxeberri eta Joan Etxeberria agertzen delako, baina orain badakigu horrela zela eta gutxienez 4 belaunaldi lehenago ere Sarako familia zela. Gogoraraztearren gizon hau nor zen, kokatu behar dugu orduan 17. mendearen amaieran, 18. mendearen lehenengo erdian, eta gogoratu 3 lan idatzi zituela, bera bizi zela bat argitaratuta ikusi zuen, Baionan 1718an Laurdiri gomendiozko karta edo gutuna, prosalana euskara hutsez argitaratua, eta gaurko eginkizunetarako gaurko hitzaldian gehiago interesatzen zaiguna Zarauzko eskuizkribua da Zarauzko eskuizkribu horretan lanbi daude, eskuararen atxapenak eta eskualerriari eta eskualdun guztiei eskuarazko atxapenak latin ikasteko. Bi lan horiek bi zutabetan idatziak dira. Lehenengoa eskuararen atxapenak osorik bi zutabetan, euskaraz eta latinez, eta bigarren lana, gramatika lana, gehien bat euskaraz, esan dezagun zutabe bakarrean, baina hor ere bada atal bat, atal teorikoena edo, 3. atala euskaraz eta latinez idatzia. Nahiko nuke gaurko hitzaldian orduan aztertu batetik zein testutan aipatzen duen Etxeberri Sarakoak itzulpengintza eta itzulpengintzari buruz ze gogoeta egiten duen. Ikusiko ditugu baita zein diren itzulpen jarduera izendatzeko erabili zituen terminoak. Bigarren atal batean aleginduko gara zehazten zein izan ziren bere sorburu hizkuntzak eta zein xede hizkuntzak, eta gainetik erakutsi nahiko nuke itzultzaile lanean baliatu zituen estrategietako batzuk. Eta 3. atal batean nahiko nuke adibide batekin erakutsi zein lausoa den itzulpenaren eta sorkuntzaren arteko muga, eta bereziki Etxeberri Sarakoaren lanetan. Az gaitezen orduan berak itzulpengintzari buruz idatzi dituen testutxoekin. Lehenengo hau gomendiozko kartakoa da, euskaraz bakarrik idatzia hortaz, eta hemen zertu dut, berdez seinalatu dut, ganbiatzen eta itzultzen horre ikusten da hortaz, berak itzulpena, gaur itzulpena, translazioa, aipatzeko erabiltzen dituen terminoak, termino bi, ganbiatu eta itzuli direla. Eta bide batez ikusten dugu baita itzulpenari berak ematen dion egitekoetako bat. Hemen ari da ez euskaldunez, beste hizkuntza batzuetan idatzi dutenek, bere hizkuntzan inskribatu dituzte liburuak, baina bereak hala inscribatzea esaskietziz, bertze hizkuntzetan inskribaturik daudezinak itzuli dituzte. Eta hori zertarako? Hizkuntzaek beti ere doazila aitzinatuz, edatuz eta edertuz itzulpenari esker. Hau da, norberaren hizkuntzara, norberaren herriko hizkuntzan idaztearekin eta norberaren herriko hizkuntzara itzulpenak egitearekin, hizkuntza beti ere doa aitzinatuz, edatuz eta edertuz. Hortaz, hori da itzulpenari ematen dion egiteko, esleitzen dion egitekoetako bat. Bigarren testu hau
hau bi zutabetan idatzia da, hortaz euskaraz eta latinez, nik hemen euskarazkoa ekarri dut, baina horrezkerretara seinalatu dut, azulez, ganbiatzea, berak esaten duen lekuan, biltzea eta eskuarara ganbiatzea, hor hemen banaturik zeudizin testuak, latinez erabiltzen duen terminoa da transferre, hori da translatio, itzulpena, hain zuzen aipatzeko erabiltzen den hitza. Eta testu honek balio dit, erakusteko berak bere burua idazle moduan daukala, baina idazle moduan bakarrik ez, baita itzultzaile moduan ere. Hasieratik esaten duelako, eta nire ustez, hau funtsezko zati bata bere lanetan, aitortzen dio bere buruari egiteko hau. Lehen autorek errantuzten gauzei, hau da, beste batzuek esan dituzten gauzak, plegadura berri baten emaitea, hori da nik dudan gauza, egiteko egin dudan gauza. Eta hor hemen banaturik zeudezinak alkargana bildu eta eskuarara ganbiatu. Gero hor adibide bat ipintzen du, esaten du, Trogo Pompeiok ere horrela egin zuen, eta nik ere ark bezala iskribatzen dut latinez eta eskuaraz. Aitzera emanez, Trogo Pompeiok bi hizkuntzatan grekoz eta latinez idatzi izan balu bezala. Horri pini dut Aldrete eskerretara. Zatitxo hau kopiatu dio Aldreteri, ez da berak, nik uste dute ez zuela ezagutzen Trogo Pompeio. Eta orduan egiten duen aipua lekuz kanpo dago. Horrekin ari nahi aurreratzen pixkatxo bat gero ikusiko dugun zerbait. Bigarren testu batean, berriro ere transfer aditzaren, latinezko aditzaren ordaina euskaraz ganbiatu da, eta hemen ja hasten da berak itzulpena zelan ikusten duen adierazten. Hitzez hitz ganbiatzen dutenek, hitzez hitz itzultzen dutenek, mila utze da falta egiten dute. Orduan da, hitzez hitzezko itzulpenaren kontrako gogoeta, ez da? Gero ikusiko dugu berriro. Parkatu, hemen ere ikusi Aldrete ipini duela, hemen ere ari da norbaiten hitzak euskaratzen. Gaztelaniaz idatzitakoa euskaratzen ari da. Baina bere hitzak dira, berak beretzat hartutakoak. Bigarren zati honetan, gauza beretsua, intranslatione, euskaraz ipini du ganbiatu, eta hitzez hitz ez baitute zentzu ona egiten, hitzez hitz egiten denean, ez da itzulpenean zentzu ona egiten. Ikusten duzue, autoritate moduan seinalatzen duela Jeronimo Zaindua, baina Jeronimo Zainduaren testu hori berak ez du irakurri. Aldreterenean hartu du. Eta antzeko parezido, hurrengoetan. Aita Zaindu Nikolao aipatzen duenean, Aldreteren hitzak erabiltzen ari da. Kasu honetan, ez dago argi interpretazioa eta interpretatzea ia dan itzultzea, edo dan latinak ez digu laguntzen, latinez ere interpretationum libros eta recti interpretandi erabiltzen du, da latinez ere interpretare hori berdin izan liteke itzuli, ahoz itzuli, naiz interpretatu, besterik gabe. Hemen interesatzen zait dena den, agertzen dela ja, argatik bada, interpretak, moztu dut interpretak, terminoa interpret da, a mugatzailea da, eta latinez interpres dakar. Ez dago argi ahozkoaz edo idatzizkoaz ari den, baina ekien zentsua eta propietateak ez dira elkarrekin ongi komunstatzen hitzez hitz egiten den ganbiaduran, esaten baldin badu, pentsatu behar dut goiko interpretori itzultzailea dela, ez dela ahozko itzultzaile interpretea.
Bueno, eta bada beste laugarren testu bat, arazo gehiago ditu, ze berez, berak esaten du zerarena dela, Jeronimo zeinduarena dela, baina benetan orazioaren zati bata, ez da, hortaz, hau ere, beste nonbaitetik hartua izango da. Baina interesatzen zait, ze hemen interpretazio edo ganbiadura aipatzen duelako, zehazki, holaxe. Eta sinonimoak hola erabiltzea, sinonimo bikoteak edo sinonimo hirukoteak erabiltzea da Axolarren estilotik berak hartu duen estiloa. Orduan hemen, zalantza barik, interpretazioa, ganbiadura, itzulpena da. Horren kontra nolabait, ekarri dut beste hau, ze kasu honetan, per interpreten hori, interpretez baino ez ziren mintzatzen, hemen interpreta ahosko interpretea da. Kabina barruan daudenak dira hemengo interpretak. Labur bilduz, itzuli gaur erabiltzen dugun horrentzat, ganbiatu, itzuli eta interpretatu erabili ditu. Ganbiadura eta interpretazio erabili ditu itzulpen horrentzat izen moduan, eta interpret izena erabili du bai itzultzaile esateko eta bai interprete esateko. Itzulpenaren inguruko gogoeta ez da berea, Aldreteren egitik hartu du osorik, del origen y principio de la lengua castellana miren 1606an idatzitako liburutik, baina nolanahi ere erosi duen argudioa eta berak beretzat hartzen duena da, hitzez hitzezko itzulpena baliatu gabe zentzuari eman behar zaiola garrantzia. Bigarren atalean, ahaleginduko gara erakusten zein diren bere sorburu hizkuntzak eta zein xede hizkuntzak. Hau da, Zarauzko eskuizkuruaren orrialde bat, ez da? Eta hemen, erakutsi nahi dut, eskara hau irakurtzen hasiko jakina, baina erakutsi nahi dut eskerreko zutabea dela lehenengo idatzia, eta tinta desberdinez, tinta beltzagoa da eskuineko zutabeak daukana, geroago tinta desberdinez idatzia dela latinezkoa. Eta latinezkoa paratu dela eskerrekoaren mende. Orduan, zergatik dago kuie, nuke, nukleum, ese, bult, hori letra hundiz. Euskaraz, latinez eta euskarazko zutabean, latinezkoa eta horren euskarazko itzulpena eman behar zuelako. Eta latinez leku berdinean eman behar du letra erdiak. Ordan, bete behar du zutabe berdina gauza gutxiagorekin. Eta horren antzera, hemen, zutabea parean eramateko bete behar izan du. Zergatik interesatzen zait hau? Interesatzen zait erakusteko ustez hemen, Euskara, Latina, zutabea, galdera bat izan zitekeen. Euskaraz eta latinez idazten badu, euskaraz idatzi du eta gero itzuli du latinera, edo latinez idatzi du eta itzuli du euskarara, biak ziren posible. Eta gero ikusiko dugu bietarikoak ere badaudela. Funtsean, berak sortzaile moduan idazten duenean, nire ustez, euskaraz idazten du, eta latinezkoa da horren itzulpena. Eta, are, autoitzulpena den neurrian, euskarazko zutabea ere berregokitu du latinezkoa eginala. Eta hor ikusten da argiena hemen, hor dagoen hori, letra ez, tinta beltzagoz eginikoa, beste honetan garbi dago. Horrek esan nahi du, latinezko itzulpena eginala, aldatu duela euskarazkoa biak parean eramateko. Autoitzulpena eginala, joan dela egokitzen baita aurretik euskaraz sorturik zeukana ere. Bigarren sail bat da, berak hitz honekin aipatzen dut, ez dut jeusik neure baitarik ekarri, ez eta ere autoretan kauzitzen esten gauzarik iskribatu, esaten ari dena da, hemenik hartu ditu gauzatxo batzuk. Ez ditut banan aitortuko, hau Aldreterena da, hau Axularrena da, hau Ienartena da,
Nireak balira bezala irakurriko dituzu, baina, bueno, abisatuta zaude. Ez du jeuzin neure baitarik ekarri, ez eta ere autoretan gauzitzen ez den gauzarik izkribatu. Itzuli ditut. Itzuli ditut baita euskarazkoak ere. Axularren pasarte luzeak dauzka Etxeberrik bereak balira bezala. Eman da, aitortu gabe, hau Axularrek esan du, bere testua baliz bezala. Axular ezagutzen duenak ikusten du, ez da? Baina ezagutzen ez duenak hor, nonbait, zalantzari gabe, euskaratik latinera itzultzen ari da. Horren badukagu latinezko Axularren zatitxo batzuk latinez itzulita. Eta gorriz markatu ditut, berdez edo azulez, erakusteko gauza batzuk bere euskarazko zutabean pixkatxo bat aldatuta daudela. Eta bere latinezko testua ez da Axularrenaren itzulpen zuzena, baizik eta da bere euskarazkoaren. Orduan, aldatu dituen gauzak nahi du dakarre Axularrek, berak nahi lukete ipini du. Bueno, latinez ere itzuli duena da optarent, nahi luketeren itzulpena. Eta horrela gainerakoetan. Euskaldunen artean oien artere hartu du beretzat. Kasu honetan, oien arten notitia Etrusco de Baskonia, hortaz, latinez idatzitakoa. Kasu honetan, aipatzen du, zati bat baino gehiago erabili du oien artena, batean esaten du, hau oien artek esaten zuen, eta beste lerrotxo batzu baditu, ezer esan gabe, bai, oien artenak dira, ezta? Hemen ere, oien arten pasarte horietan zerbait aldatzen badu, zerbait aldatzen duen bakoitzean, euskarazkoa aldaturikoaren zera da. Parkatu. Kasu batean, hic interim nolim omiti aldatu du bere latinezko zutabean, judico jam interese proponere ac referre, baina, eta horren itzulpena da, daritzat badagotela aipatzea, hortaz, bere zutabearen itzulpena da, baina, toto orbe hori, oien arten zutabean dago, ez dago bere latinezko zutabean, eta badago bere euskarazko zutabean. Orduan, mai gainean zeukan oien artena eta baita berea, ez dakigu, edo kopiatu duenean oien artena euskarazkora ahaztu zaio toto orbe itzultzea. Kontua da, edozein kasutan be, latinezko testuak itzultzen dituela, hortaz latina bada bere xede hizkuntzetako, bere sorguru hizkuntzetako bat, eta euskara bere xede hizkuntza. Hoiek beste testu batzuetan ere, halako lana beste testu batzuetan ere egin du. Ez daukat astirik horrekin segitzeko. Eta hemen daukate adibide bat, gehien erabili duena eta batez ere importanteena, nire ustez da Aldereteren del origen y principio de la lengua castellana, eta orduan gaztelania da sorburu hizkuntza. Gaztelania da sorburu hizkuntza, eta zer egin du? Gaztelaniatik euskarara eta euskaratik latinera, edo gaztelaniatik latinera eta latinetik euskarara. Ez daukat froga sendorik. Ez bata, ez bestea defendatzeko. Pentsatu behar dugu nire ustez gaztelaniatik euskarara itzuli duela eta gero latinera, hori da lako bat datorrena bere lan guztietan egiten duenarekin. Eta hirugarren atalean bakarrik adibidetxo bat erakutsi nahi dut, erakusteko zein lausoa den itzulpenaren eta sorkuntzaren arteko muga. Bada liburu bat, eskola liburua da, 16. Mende erdikoa, Francesc Deziok idatzia, Erasmoren oparotasuna, horren Erasmoren oparotasuna liburuaren laburpena. Zer da Erasmoren oparotasuna eta zer da laburpen hori? Da, figura estilistikoak, eskolan ikasi ditugun metafora, metonimia, hoien azalpen bat. Eta adibidez, metaforari buruzko atalean, ariketa moduan proposatzen du, izen honaren bila da bilena zaila dadila letretan, gai horren inguruan, 34 metafora edo metafora bikote
egitea, eta horietako bakoitzarekin esaldi bat, ezta? Orduan, Dezioren liburuan daukaguna da, atal honetan, eta metafora bezala dago beste bat, metonimia eta metaforaren atalean, daude, 37 esaldi, adibideak emateko zelan egin daitezken metaforak, ezta? Eta orduan hemen ipini dut. Suharria eta argiarena. Erakusteko izen onaren bila da bilena saiatu behar dela letretan, erabil lezake halako metafora bat. Suharria eta argiarena, eta esaldia. Norberarentzat izentxit dizterantaren argia arazi nahi duenak, kolpekatu dezala letren suharria. Latinez idatzia da, hau, ez da? Zer egiten du Etxeberrizarakoak? Etxeberrizarakoak hartu ditu metaforak ikasteko eskola liburuan dauden 17 metafora, nahaztu ditu, eta egin du testu berri bat latinez. Egin du testu berri bat latinez, esaldi hoiek moldatuta, berrantolatuta da, ordena aldatuta. Esaldi osoak dira. Eta horren emaitza da, hau bezalako testu bat. Ordea, baldin eskoletako armen bidez nahi baduzue zuen beti ereko omena edarazi, jakintzazue zuen eginbidea dela estudioan behar bezala enplegatzea egiazko garaitiaren ardiesteko. Errekonpentsa berezi bat nahi baduzue ardietxi, letren hasiak erain zatzue, zeren estudioko arbolatik bilduko baituzue beti ereko omenaren fruitua. Baldin gutizioz bazarete, loriaz aberazteko eskoletako urren mehatzetan enplega eta trabaila zaitezte. Oso prosa politxa da, prosa politx hori da, eskola liburu batean metaforak zelan egin irakasteko dauden adibideen segida euskaratuta, berrantolatuta eta euskaratuta. Noraino da Etxeberrizarakoa idazle, noraino da Etxeberrizarakoa itzultzaile. Euskal literaturaren antologietan agertu behar da testu hau, nik defendatzen du baietz, eta proposatu dut Euskal literaturaren antologian testu hau agertu behar dela. Baina, uste dut, txokotxo bat egin behar zaiola baita Euskarazko itzulpenaren historian ere.